egindako agerraldiaren bidez, Jose Ignacio Berte Espainiako Hezkuntza Ministroak igarritako hezkuntza erreformaren eta horren ondorioren irakurketa egin asmodu Euskal Herria Bilduk. PP-ren gobernuak, oraingoan Bert Hezkuntza Ministroaren eskutik, Euskal Herriaren asimilaziorako estrategian urrats berri bat eman nahi du. Orain arte ere, Madrildik inposatu zaigun hezkuntza sistema euskal kurrikuluma garatzeko aukera oztopatzera bideratuta bazegoen ere. PP-ren gobernuak azeleragailua zapaldu du. Uda aurretik eman zuten lehen urratsa hezkuntza dekretuarekin eta orain are eta latzagoa den LOMCE, Ley Orgánica de Mejora de la Calidad Educativaren proposamena jarri dute mahai gainean. Dekretua indarrean sartuz gero, euskararen normalizazio prozesuaren oinarria den belaunaldi berrien euskalduntzea pikutara joango da. Gogora ekarri behar dugu, aleginak alegin, egun oraindik ere, euskara ez dela hizkuntza normalizatua gurean izateko eskubidea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan euskararen legeak 30 urte bete dituen honetan, ikasle kopuru handi bat euskaldundu gabe ateratzen da eskolatik. Hala ere, oraindik orain, ikasle elebidunak ezitzea lortzen ez duen hizkuntza ereduetan oinarritutako sistema mantentzen da hezkuntzan. Nafarroan, aldiz, Foru Erkidegoko Lei del Baskuentzeren ondorioz, euskara ez da ofiziala lurralde osoan, eta berezko hizkuntza eta hizkuntzan ikasteko eskubideari dagokionez, lehen eta bigarren mailako herritarrak daude. Batzuri euskaraz eskolatuak izateko eskubidea nola ala bermatzen zaie, eta beste askori ez zaie inolako hizkuntza eskubiderik aitortzen. Hala ere, euskara eta euskaraz ikasteko eskubidea dutenen artean ere, euskalduntzen ez duten ereduek martxan darraite. Baina orain, indarrez inposatu nahi duten lege organiko honen ondorioz, euskara hirugarren mailako hizkuntza bilakatzen da. Gaztelania eta ingelesaren irakaskuntza tronkala izango da, euskararena aldiz, espezialitatekoa hortaz da aukerazkoa. Gainera, matrikulazio datuek argi uzten duten moduan, euskarazko ereduan ikasteko aukera bermatzen den lekuetan euskalduntzen ez duten ereduak desagertze bidean daude. Hau da, Euskal Herriko guraso gehienek euskalduntzea bermatzen duten ereduen alde egiten dutenean, Madrilgo gobernuak eta dekretu honen bidez, erdal erduak ezartzea derrigorrezko bihurtu nahi du. Hezkuntzaren beste arloetan murrizketak nagusi diren bitartean gainera, erdarazko eredua inposatzeko, diru publikoa zentro pribatuetan gastatzera behartzen du PP-ren gobernuak. Pentsioekin, osasungintzarekin edo goimailako hezkuntzarekin egin duten bezala, oinarrizkoa den beste zerbitzu publiko bat ahaldu nahi dute Madriletik. Privatizazioari ateak parez pare irekitzeko asmo argiarekin. Hezkuntza pribatua sendotzeko helburua dute. Halaber, sexu bereizketa egiten dute ikastetxeak sustatzea eta are larriago, ikastetxeei AEB-tan porrot egin dute kalifikazio sistema ezartzea. Lehen eta bigarren mailako ikasle zein ikastetxeak sortu nahian. Hezkuntza komunitatearen urte luzetako lanari esker, gure kurrikulum propioaren bidean emandako urratsak ezerezean utziko ditu dekretuak. Beraz, aurretik egindako lan guztia eta euskal kurrikuluma praktikan jartzeko aukera ezerezean uzten du. Ikasgai tronkalarin 100% Madrilen erabakiko da. Ikuspegi homogenizatzaile garbiarekin, España una grande y libre. Honek suposatzen du hezkuntzaren erabateko zentralizazioa eta erdi hilda jaio eta aspaldi agortu zen eredu autonomikoaren erabateko lurperatzea. LOMCEren helburua zuzena eta argia da. Herri baten garapenerako horren garrantzitsua den hezkuntza sistema erabat inposatzea.
bertako errealitatea eta gizartearen naia kontutan izan gabe. Horren aurrean, hau da gure alternatiba. Hezkuntza sistema propioa, euskalduna, herritara, publikoa eta burujabea. Euskal kurrikulumean oinarrituta eta ikasle guztiak euskaldun eleanitz bilakatuko dituen eredua. Azkenik, deialdi argia luzatu nahi dugu. Tamaina honetako eraso baten aurrean, herri bezala erantzuteko deia egiten du Euskal Herria Bilduk, dei egiten diegu Euskal Herriko eragile politiko, sindikal, sozial eta hezkuntza arlokoei erantzun bateratua ematera. PPek gure herriaren muina diren euskara eta euskal kultura zanpatu nahi ditu hezkuntzako lege erreformaren bitartez, eta honen aurrean ezin dugu besoak gurutzatuta geratu edo bakoitzak bere kasa aritu. Madrilgo gobernuaren oldarraldiari erantzuteko burujabetza da bide bakarra. Horregatik, ez dugu lertzen legebiltzarreko mailan EAJak hartu duen jarrera. Euskal Herria Bilduk bozeramaileen batzordea biltzea eskatu zuen. Berten lege proiektuaren aurkako adierazpen bateratua gauzatzeko asmoarekin. Baina EAJak araudiaren aitzaki merkea erabili du bozeramaileen batzordea ez deitzeko. Euskal Herria Bildutik dei egiten diogu EAJari jarrera aldatzera. Eta euskarak eta euskal kulturak pairatu dezakeen eraso ankeronen aurrean indarrak batzera. Indarrak biltzeko garaia da. Herri gisa erantzun dezagun gure eredu propioa eraikitzen jarraituz.